Erroibideko senior mailako emakumeekin elkartuko gara gaur, denboraldia nola hasi duten jakiteko, eta aurtengo helburuak ere zehazteko beraiekin. Zenbait partidu jokatu dituzte dagoeneko, eta orain arte, eta hemendik aintzinera ere eginen dutena, edo beraien ideiak azalduko dizkigute horretarako, Uxue Juanenea eta Iratz Udaeta jokalariak ditugu gurekin. Kaixo, bikote, zer moduz? Ondo. Jeba, ratxaldean, ongi. Aipatu dugu, Erroibide Saskibaloi taldeko, klubeko, senior mailako emakumeen taldea osatzen duzuen bi jokalari zaretela, denboraldia hasi da dagoeneko, urte bukaeran gaude, eta zenbait partidu ere jokatu dituzue dagoeneko. Hasteko, pixkat, balorazioa egitea eskatuko dizuet, lehendabiziko partiduetako edo hilabeteetako balorazioa, nola hasi duzue, denboraldia? Egia esan noengoz nahiko ondo hasi dugu. Aurten, lehen urten lortu genuen igotza mailaz, eta egia esan uste baino hobeto aigia, irabazitugu, galdure bai, baina oraingoz uste baino hobeto aigia bai. Aipatu duzue, mailaz igo zinetela lehen urtean, urte ona izan zenutela. Pixkat, beldurra zenuten aurten zer gertatuko zen, nola izanen ziren aurkariak, ez azkenean beti mailaz igotzea, pixkat, zalantzak ekartzen ditu, nola hartu zenuten hori edo, nola prestatu duzu pixka bat denboraldi berri hau? Egia da hori, lehen urtean ez genuen asmorik igotzeko, gehienak ez genuen igotzeko asmorik, baina azkenean erabakia hori izan zen, beldurrakin igo ginen, pentsatuz maila aldaketa handia izango zela. Baina, orokorrean uste genuna baino asko zobe, Uxuek errandun bezala, beraz oso pozik, konpetitzen, hasi que horrela jarraitzen dugun. Batzuetan dinamika honean onarekin, atozenean, lehen urtetik, maila zigotzetik, eta batzuetan horrek ere motibatzen du, eta pixkat erronka berriak dituzuenean, ere, gertatzen alda, gero, ez ateratzea nahi den bezala, baina, batzuetan pasatzen da, horrek motivazio ekartzen duela, eta indarrez ere, hasten zaretela entrenatzen, zakit hori gertatu zen, edo pixkat, nola ikuste duzuen, ongi hastea denboraldia, espero zenutera baino hobe. Azkenen horrek motibatzen du, ikusten dugu, gaina ikusita aukera genula irabazteko eta horrek azkenen motivazio bat ekarri digu baita ere, eta entrenatzea gogokin etortzen gea, eta irabazteko goge hori daukegu, nahiz eta batzutan galdu izan esan dugu, urrengon irabaztiko diegu, eta motivazioi baukegu bai. Nolakoak dira urtengo aurkariak? Nabaritu duzue desberdintasuna pasaden urtetik edo maila handitu dela? Bai, erabat. Batez ere, errango genuke fisikoki notatzen dugula aldaketa hori, intentsitate asko handiagoa, ritmoa ere asko handiagoa dute, azkarago jolasten dute, eta ere teknikoki gauz desberdinak ikusten dira. Eta horrek, azkenean zuri ere, ekartzen dizu, gehiago konpetitzea, eta zuk ere, mailaz igotzea edo hobetzea. Así que bai. Eta horretarako prestakuntza berezirik egin duzu, ez dakit aurre denboraldian, edo denboraldia hasita ere, entrenamenduetan zerbait berezia gehitu duzuen zuen entrenamenduetara edo? Normale, diferentzia askoik ez da lehen urtetik, honea agian, hori fisiko aldetik, guke eskatzen dugu gehiago exigitzea, eta gehiago lantzea fisiko hori, azkenen Iratzek esan duen bezala, partidu gogorrago die, azkarragok die, orduan, fisikoa bai eskatzen dugu, entrenamendu pixka gogorragok izatea, eta pixkat horrekin nahi, baina, bestela nahiko antzeko lehengo urtetik honea. Ederki eta taldekidei edo jokalariei dagokionez, ez dakit pasaden urtetik ere haunitzek errepikatu duten, edo talde beretsua osatu duzuen, berririk ere baduzuen, nola osatu duzuen aurtengo denboraldirako taldea? Orokorrean berdina gara, egia da bi pertsona gehitu zaizkigula, ez? Bi pertsona gehitu zaizkigula, eta hori orokorrean talde oso antzekoa, nik uste aurten talde hobesiagoa dugula eta kompetitiboagoa eta, horrekin konten. Ederki, aipatu ditugu pixka bat aurkariak eta galdetu nahi nizuen, momentuz edo jokatu dituzuen partiduetatik zein ikusi duzue dela edo izan daitekeela, aurtengo zuen aurkari zuzena, pixkat zailago jarriko dituenak gauzak, Nik uste du gabe Tolosan kontra oso nagi, gaina esan zigutenez entrenatzaiek justo jeitsi die nazionaleko mailetik eta notatzen da. Asko beste ritmoa daukea, denak osonak die, eta ez da inor
aula danik beraien ekipon, orduan nik uste ez da jena Tolosa. Bai. Ederki. Lortu dituzuen emaitzetatik, hasiera batean aipatu dugu sailkapenean, hor goian, nahiko goian zaudetela, hirugarren postutik hurbil, eta hor inguruan, azkenean, ongi egin dituzue gauzak, denboraldi hasiera honetan, eta horrek ere ez dakit aintzinera begira, non kokatzen zaituzten edo, erran nahi dut ze helbururekin hasi zineten, eta helburu horiek, behin denboraldi hasita aldatu diren pixka bat, edo edo... Bai, nik uste dut hasierako helburua zela mailaz mantentzea, eta orain ikusita eta pixkat aurrerago joanta, lehenengo lauen artean gelditzeko badugu asmoa edo ikusten dugu aukera badugula, beraz, jarraitzen dugun bide berdinetik, eta hori, erranduzun bezala hirugarrena joaki gara, 2 partido galdu ditugu orain arte, beraz oso ongi, eta horrela jarraitzen dugun. 2 partidu galtzea soilik, gutxi da, Azkenean ez dakit zuek horrela ikusten duzuen, edo ez dakit, agian bertze modu batean landu duzu, eta ez dakit ez duzu sensazio hori, baina, azkenean, ongi baloratzen duzu, demoraldi hasiera hau. Bai, ikusita hasiera nola espero genuen temporada, azkenen 2 partidu bakarri galtzea, oso positiboa da. Gainea, galdu ditugunak pixkat daukegu espinita eta oain buelta daukegunez, espero dugu galdu ditugun horiek irabaztea listatea, baina oso konten gaur, bai. Ederki, etxean edo kanpoan moldatzen zarete hobekiago aurtengo denboraldean? Etxean dudarik gabe. Ere hor laguntza gehiago dugu, publikoak ere asko laguntzen du, eta, erramar da ere gure kantxa dela nahiko txikia, orduan horrek ere guri mese egiten digu, fizikoki ezin digutelako hainbesteko kaina eman, eta horrekin jolasten dugu. Ederki, aipatu dugu, denboraldi erditsua edo egin duzuela, bigarren itzulia ere izanen duzuela, edo berriz ere aurkari berdinekin, arituko zaretela bigarren itzuli hortan, helburuak ere aipatu dituze, agian goiko aldean gelditzea. Horretarako, zer duzue pentsatua lantzea edo zer duzue burutan, helburu hori erdiesteko egin behar duzuena edo, hobetu edo zaindu behar duzuena bertzerik gabe? Entrenatan kaina asko behar dugu. Gainea, azken aldi honetan nahiko eskaz gabil, jendealetik lesion bat badago, orduan, oendikan gehiago behar dugu. Orduan, lantza gehien bat fisikoa kategoria honetan oso garrantzitsua da. Eta bestela, ez dakit. Detaile txikiak azkenean pixkat hobetu, baina orokorrean errango nuke usuek bezala fisikoa dela gehien lagundu behar duguna eta horrekin tira. Lesioak aipatu dituzu azkenean hori ere zaindu beharreko zerbait da, eta horretarako agian entrenamenduak eta fisikoa lantzea ere ongi heldu da batez ere saiesteko ahalik eta lesio gutxien edukitzeko. Alde horretatik nola zabiltzate edo nola joan da denboraldi hasiera hau? Justo, oraintxe bertan, 12 hasi ginen, eta 8 gaude, beraz, hortxe, ditugu lesionatu batzuk, gainera nahiko luzerako joaki direnak, eta hori, suerte pixkoz inor gehiozten lesionatzen eta gaudenekin jarraitzen dugun. Baina, espero dugu berehala rekuperatzea eta bueltan egotea. Noiz arte luzatuko da zuen denboraldia? Nik uste maiatza aldera arte edo luzatuko dela. Maiatza hasiera errango nuke. Bai. Ikusiko da. Nahiko goiz bukatzegu. Bai. Ederki, ordu arte, eskatuko diegu zalei ere, aipatu duzu, zaleen babesa ere garrantzitsua dela, Hori alde horretatik nabaritu duzue, azkenean emakumeen taldeek, badakigu, azkenean kosta egiten zaiela, normalean, emakumeak batzea, kirolan segitzea, batez ere, agian maila hauetan, jendea biltzea, neskak biltzea, taldea osatzeko. Nabaritu duzue, maila zigotze horrekin, edo neska gazte gehiagok jarraitzen duela zuen egunerokoa, zuen asteburuak, zuen partiduak, edo alde horretatik nola ikusten duzue? Azkenean ezakit, agian erreferente ere bihurtu zaitezkete zuen arrobiko, nesken talde horientzat, edo, ezakit nola ikusten duzuen hori?
Bueno, a ber, azkenen gure etxen jendea etortza, baina gehiena klubeko gehiago. Orduan bai daukeula apoioi, klubeko jendeakin, bai mutilak, bai neskak, bai normalen etxen asko apoiatzea, eta geho kanpoa jutegean ene normalen, batea, gu mutilen partiduta, eta bai mutila gure partiduta, babes hori badaukeu gaur egun. Bai, batez ere hori, seniorren artean, saiatzen gara batez ere gu beraien partidotara joaten eta beraiek gure gana ere etortzen. Eta laguntzen du pila bat egia erran. Puila hori aditzea goitian, beste giro bada oso desberdina. Eta hori xe. Ederki, animatuko dugu jendea ere, zuen partidotara hurbiltzea, zuek animatzera, eta bertzerik gabe, mila esker bikote gurekin izategatik, zorte hon, gelditzen den denboraldirako, eta gelditzen diren partidutarako, eta ikusiko dugu, denboraldi bukaeran, zuen helburuak lortzen dituzen, hori espero dugu. Mila esker. Eskerrik asko zuei.